Eguerdion Txorien eta Rok, eguerdion Patrizia Biteli. Kaixo, zigor. Eta gaurkoan asteazkena dugun hontan, asteazken tradizionalak, asteazken tradizionalak. Azaroa joaten nahi zaigu, hotzak pixkanaka etortzen ari dira, eta bueno, atzo horretu nizuen sopa bat ingo genuela, tradizionala, eta bueno, osagaiak egusita ja, berakaz sopa ez dela izango argi geratu da. Ikusi dugu ezetz bai. Orduan, arrain sopa bat ingo du. Arrain sopa tradizionala esan dezagun, bakizu arrain sopa iteko modu pila duela, bakoitza berea, hau nirea izango da, eta gustatzen badazaizu zuek etxean egin, eta bestela, zuenarekin jarraitu, ziur ona dagoela. Hau esan da, Biteli ere itxaso aldera jungo zaigu. Hori da, ni gaurkoan itxaskisekin geratuko naz, eta egin ditut muskuilu bat, tomate pikantearekin. Hau da, mojojoiek tomatiagaz. Mojojoiek tomatiekin, hori da. Eta hori bai, errezta bai tradizionala, erresa, eta simplea, zuria zelan joango da. Nirea errez, untxi kontatuko dizuet. Saldako barazkiak ataletan moztu, oliba txortoa jarri, eta lapikora bota, gero saldako arraia bertan sartu, urarekin estali eta 20 minutuz irakiten izango du. Beste kasola batean, barazkiak erregosten jarriko ditugu pipermin punta batekin, ondo erregosita daudenean, tomatea eta sopako ogia botako du bertara, 3-4 buelta eman, gero patxarrekin bustiko dugu, zu emango diogu, flanbeatu ingo dugu, eta ardo zuriarekin busti ondoren, saldarekin busti eta ordu erdiz egosten utziko du. Birrindu, txinotik iragazi, eta gero honi, lagungarri moduan joango diren sapoa, otarrainskak eta txirla gehitu, irekin aldi bat eman, eta zerbitzatu. Goxua. Bai, arrain sopa bat. Egia da, badakizu arrain sopa badala gauza bat, honek eltzekari handia bezala, honek gixatuak eta bezala, urrengo egunean, hobeto goten dela, egunian bertan baino. Baina, bueno, badakizu hortako, ez dukagunez denborek, egunean jango dugu, eta errez. Salda bat ingo dugu, garrantzitsua. Nik hemen saldari botako diot, krabarroka, gero sapoaren buru bat, sapoa gero haragi erabiliko dut guarnizio moduan. Hemen gure izozgailuan zeuden, ezurrak eta? Bai, ezurra, baina da, itxas, esan da, oiarranak, die? Hor, ezur batzuk, garbiketa egiten nahi naiz. Oiek ere saldara botako ditugu, eta gero urarekin hemen ura berotzen dauka, bustiko du, eta barazki batzuk. Porrua botako dio, kipula bat, eta presi adar batzuk. Horrekin bustiko dugu, eta utziko du esan dako. Bakizu saldak, arrain saldak, ordu erdi baino gehiago ez direla utzi behar. 20 minutu eta ordu erdi bitartean hori egosten izango, eta garrantzitsua da, oinarri hon bat izatea, ze azkenean horren zapore izango. Eta gero, horko aragia eta hor dauden arrain guztien aragiak ere sopan sartuko ditut. Gaur bai izango da, ez du botako, ia ezer. Ia ezer. Ia ezer. Ba, euskazu, Bai, baina nahi dut esan bota, gero sakarretara, bale. Sakarretara nahi dut esan, dena erabiliko. Pentsatzen hauen osagaietan olan errezetan. Ez. Zuge dan aprobetxauko dala. Hori da. Hemen, salda, egiteko, barazka pixkat errego zingo ditut. Nahi izan ezkero urrotzarekin hasieratik jarri, eta irekin aldi bat, eta listo. Baina, bueno, errego zizkero beste ikutu bat ematen digu, eta hemen atal handitan, moztuko dugu. Oso, no? Urtietan eta urtietan izan da, arrain sopa plate tradizional bat Euskal Herriko sukaldaritzan, eta batez be, lehen itxen zan, itxasertzietan eta ibai ertzietan bebai, egoten zan, errezta klasiko bat, baina gero kontserbazio metodoak eta joen zienean aurrera, oskailuak eta esaten duzu. Oskailuak eta horrek, Euskal Herri osora zabaldu ziren. Nik alatabe, ibai ertzien jartzen da, baina nik ibaiko arrainekin eta eso desagutzen lan sopa tradizionalik Euskal Herri mailan, Ez? Horan, karramarroekin amu arrainakin, inalko zan, ez dakit. Einal baina ez dut tradizionala dana ez. Guk eskailuak eta jan izan ditu, arrautzak inoan frigituta, sarbuak ere jan izan ditu, baina frigituta, holan sopan, gure txian behintzat, ez. Lehen itxen zan gehien bat, arrainan azurrak eta olako ondakinak eta aprobetxatzeko, baina gaur egun, danez olako errezeta tradizional bat Euskal Herrixan gabonetan, botatzen dira olako, arrain dotoriauak edo lehengo mailakoak, lehatza, sapoa, olako itxaskisak eta saporia emateko, bada zehozeolan, erreixa badana, baina merkia ez da. Merkia ez da, hori da. Ez da merkia. Garesti xabez, goxua dau, karrarrokak eta,
Ja, baina batez be lagungarri juten dien txirla, otarrainska eta horretan dirua juten. Eta, bueno... Egongo die, bai, aukera merkia hauek eta egongo die. Beti izostuak, bota, horiek izostuta saltzen dituztenak eta horiek ere, botaldi, bai. Baina ala ere, nahi dut esan, eta gaina hori, Patri, zer da garestia, zer da merkia? Hemendik guk arrain sopa pila bat atara behar du. Aita oso erlatiba da. Egun batzuetako atarako, orduan, gero, urtsua utzi ezkero, gehiago luzatuko dugu. Eta, baina, bueno, sapua be ez dago, claro, merkia ez dago. Gure txian beti itxas sapuana, otarraixekin eta txirlekin egiten dugu. Guk legatza eta ez dotzau botaten. Kabrarroka, igual, nire ize baitziarrak aukitzen dauz, arrantzan ibiltzen die etxien eta aukitza itxu olako kabrarrokak eta olako horrek arrainan laranjak eta diena kabrarroka ez diena, baina antzerakoak, lengusuak. Eta horrek, aragi gutxi daukienak, baina saldai emote dutzenak, zapore paregabia. Beraz, horrek aukitza ditugu, baina nik enakixena da, ez dakit jendiak, igual, sasoiko arrainikin eta itxen daben arrain sopak. Segu beti berdinak enzuk, etxien? Beti berdinak. Ez dakit, egongo da jendeak itxen dabela arrain sopak, bakaiabakin, berdelakin, sardinekin eta? Batez ere hor irakurri du nik. Bisiguarekin iten dutenak arrain sopa pila batek. Nik uste dut hor, gure lagun gidoilarian nahi izan duela joan, sasoikoak ero esatera, zeintzu dien sasoi bakoitzeko arraiak, baina arrain sopa iten duenean normalean, pasuk esan duela. Itxasein gira, erderaztekin nola da itzen da, nola luzenga dana, hori oso ezurtzua dala, baina sopari sapore handia ematen diona, kabrarroka eta olakoak arkaitzetako garraiak izaten dira saporetsuak eta sapo burua. Horiek normalean salda egiteko oinarrian. Eta gero, guarnizio modu lagungarri moduan, sapoa, lebatza eta bestia, nik uste dut, izan dela gehiago bideratuta, esatera botatzeragu sasoikoa zein edien. Bisiguarekin arrain sopa iten duenik ez dut ezagutzen. Makaiagoa erabiltzen duenik ez da ere. Mi arraia, nik ezurrak erabili goitut, parkatu, hemen euskalako, izozgailuan, eta bota ez ditugu lehenko, saldaiteko. Baina bestela, ez dut ezagutzen. Nik besta ez dut ezagutzen, baina egisa da, kontuan aukibi dugula, ze itxasua bebai, bere sasoia dauzka, ez? Ematen da, ezagutza ditugula, barazkixenak eta frutanak, badakigu, ez dauzela ontsa azaroan, zain zurixak, Nafarroan, eta badakigu, martxoan tomatiak be, ez dauzela gure hortuetan, baina ematen dago arrainak, beti dauzela bardinak, ez? Eta hori, ez da holan. Guk ezagutze ditugu, tipikoenak, ez? Uda partian egaluzia, antxoa, holan, uda berreixan, uda hasieran hasten dana hor, berdela da, ezagutze ditugu gutxi gora bera, baina gero, tipikoa dienaz, bakaiagoa ematen da, gaur egun astegixetan dauzenez, eta beti dauen ez hor arraindegixan, ematen da betikoa dela. Baina azkenean, oberen hartzea da urtarrietik apirilera. Gainera gero, bakaiau tipiko, bakaiau mota asko bebai da, badau eskrai bakaiagoa oso nadana, hori da, gainera urotzetakua berez, urotzetan eta garai hotzetan. Bakaiagoa oso behian egoten da, hotza gustatzen omen zaio. Bixigua bebai, sasoi berdinekoa, urtarrietik apirilera, gutxi gora bera. Gero martxoan azten die, oiarra, mia, egalaburra, da holanda azten die, eta gero esan dugunak, esan ditugunak antxoak, berdelak, eta horreia azten die, apirila, maiatza, ekaina hor bitartean sapuakin batera. Beraz, bakoitza badauka bere sasoia eta garrantzitsua da, sasoien jatia. Zeholan bebai, arrainde gisai ez da irakuste dutzagu, bakigula. Eta lehenguna aurratu egin nizuna. Hainbat eta hainbat arrain gaur egun, bastegikoa dauzkagu, eta horre ere, suposte du kalitateak egongo direla, eta hoitzen joan beharko garela, gero eta astegiko arrain gehiago jaten, eta gero, eta ez arraia bakarrik, itxaskiak ere, gero jango ditun muskuiluak ere, gaur egun, ez dakit saltzen dituzten arrauketan ero jasotzen direla, baizik eta gehienak astegikoak direla. Naiz eta astegi horiek, itxasuan egon, dana, baina... Kontrolatua dauz. Bai. Basatixak, gaur egun... Basatixak, izakia, neko basatia da. Gure kipula oin sopa aiteko, kipula, ez dugu zetan txiki moztu behar, zeu bai dala sopa beti birrindu iten dala. Orduan, eskara erotuko, xerra holan ero atal txikietan mozten. Bai ingo dula, xerra
bueno, xerrata moztuko du, horrekin azkarrego errego ziko zaigu, eta esan dagoa, ni normalian beti botatzen diot. Porruak ipula, azenarioa eta baratxuri atal batzuk. Pipermin punta bat ere, pikante pixka bat, gustatzen zaigu, eta hori barrura. Gero, gogoratu behar gara, hori arrantzatzea. Ze bestela birrintzen badugu, gure sopak beti pikatuko. Hori handixa da eta hori segitxuan arrantzauko dugu, baina noiz baitz, igual pasau izan gatzuek, kaiena batzuk bota ez, kaiena piperminak hori txikitsua diena da 3, eta gainera, txurixa bat eta gorrixa igual ikusi zeike koloria, baina holako nik akoratzen solako arrabiata saltza baten, dara pastan saltza pikantea tomateakin dana. Hemen txoriena etorri zan, Arantza Urreta Bizkaia, eta beraien etxean daukate, beraionan errezeta bat idatzi eta kuadro batean sartuta, boligraforekin idatzita, eta errezeta hori iten dute, eta anekdota izan zen, ekarri zituela olako pipermin txiki horietako batzuk, eta beraien etxean teknika zala, aritxo batekin, lotuta, gero hemendik, tak, sopan izan, eta gero, birrindu marzutenean, atara imarzan. Guk atara gendun, eta amutik ies egin zuen. Karo, aurkituko du gero hori hor geratu zan. Eta, ikutua bazeukan, pikanteana, baina oso txikia. Eta, anekdota politia gatu zan, seguk, eta pipermina atarako diguta. Han, ies egin digu. Arrantzan ibili zineten, baina... Bai, arrantzal eskasa gu. Ez piperminik, ez arrainik. Aukitzen dauenak, sopa danak, edo Euskal Herrixan mintza da, sopako ogia. Sopako ogia da, ogi tradizionala, baltz-baltza izaten dana, gogorra, kurruskaria, oge ore holan lehorra, eta trinkoa. Da, zigorrekin jaben bezala, norbaitzei zigortzeko be... Baina tradizionala ez da toki guztietan berdina. Ze orain arte hemen lantaldean itzein dugun guztiok, gure herrietan, hori tope daude, oso ondo, etxi pineazu laura, hortxe, pak. Nik arrasaten saltzen da bena bentsa da, holako estu haua. Bai, eta holan laso batean, ez? Bai. Aitorrek berdina esan du, Alesek berdina esan du, Zigorriturrieta berea berdina. Astigarra ganez. Hau, nik egia da, atzo Alberto bezazio, bitu astigarra gan daukago. Enjabe bagete bat, eta erreta geratu jakei. Ez? Ez. Astigarran tradizionala olakoa, baina txikiagoa omen zan lehen. Honen erdia izaten zan, da gaur egun, eite dute holan, haundia, baina hau izan da, eta, hartu du laban bat, eta zira defenditzen bere... posizioa. Bere esaten, hau holan da eta holan. Naiz eta beste lauk esan gurean, hola, borobizka dala. Astigarragakoa, hola izango da zuek. Astigarragakoa basarie, eta nahi dozue teoria hau konfirmatu, bidali e-mail bat txorine, abildua, eitb.eus, eta asuntuan jarri, Alberto naiz, baina beste izen batekin, .com. Gure kulturan eskara biltzen da, eta izenak esaten dauen bezala, sopako ogia, soparako ogia da, sopak itxeko, sopak potoltzeko, eta sopei gorputza emoteko erabiltzen den, ogi mota bat. Nik hau, behitu, saioa hasi baino lehen, nik esatzen, arrasaten, sopako ogisa, esaten bozu jendeak ulertuko zu, baina beti pistola ogisa. Guri, eskolan, pistola ogia esaten genien. Beti, eta ez dakidana, gaina hori, eta zegatik deitzen zitzaion pistola ogia, hori izenante hori anibe, ez da hit. Formak pistola bat emongo zalako. Baina, sopakoa, Patri, nahi eta nahi ez gure zukalda izan egon bardan osagai bada, eta imaginatu ze izango zen, gure beraka sopa, sopako gure gire. Normalian... Urtsua. Normalian, hartzidura dauko askoz be motela haua, eta horrek eragiten dau, orea hainbeste ez itxia ez, eta hori kurruskaria orduan, jateko ez da aproposena, Ez da jateko. Baina kozinatzeko, oso ondo. Gainera erosi eta 10-15 egunetan edo irauten dau. Bestela izostu eta erabili gurosunien. Honek nik uste tile betian. Be bai. Horain ere, hemen izango dula, sopakoa, astigarrakoa. Ona. Noski. Prest. Bale, presi jaztu zailen, hor utziko du, hor plop. Esan dako 20 minutu, eta bain. Hemen barazkiekin bukatzeko. Bauka baina. Ontxe bota dut. Oin bota diot. Eta hemen esan dako, hau da, azkenean, arrain sopa batean, paella, fideua batean bezala, ez? Garrantzitsua da, botatzen erabiliko dugun salda, zaporetsua izatia.
nik baratxuriak ona, eta hau pixkat, gatz pixka botako diot, eta erregosten utziko dugu. Eta gero hemen, guarnizio moduan, erabiliko ditut otarrainskak, dauzkat batzuk osorik, botako ditu dana ona, otarrainskak, gambak, zigalak, honek karramarroak itxasokoan nahi duzuena, baina dena, ez zur da guzti, bertara, nik asalak eta batzuk osorik botako ditut, eta gero hori bai, patxarrekin busti, eta gero, sopa eta gero, ondo birrinduko du, eta gaur bai, gaur txinoa erabiliko du. Nik uste dut, txinoa badala, nik arrain sopa iragazten dudanean, beti txinoarekin, ze zuloa pixkat handixagoa dira, bai. eta arrain sopa pixkat, ez da izan behar urtsu, bestea iragaztu finetik ez da ondo geratzen. Ordan, hemen, ez pauko zu txino bat, erosi txino bat. Arrain sopa iteko txinoa behar duzu. Merezi dauda, gainera, arrain sopa egisa da, urtero inkozuela. Ze bada olako gabonetako menuan, bueno, bai ala bai, joan bidan platera. Bai, gure txinan beti. Eta bai ala bai, gainera, arrain sopak beti eramaten dau alkohol mota bat, ez? Edo bi. Kasuetan, patxarra, ardo zurixa, onartze itxu, gainera saporian beba igertzen da, ez? Ardo zurixa bat garri bota eta ondo, baina patxarra bota eta horrek sakontasun bat irabazten dau eta aroma batzuk hori paregabia dela. Eta azken aldixan gainera, bakitzu, horrek kontraesan itxen dagoela, badauen joera batekin batez be gazterixetan, bueno, gazterixan edo, alkohol gabeko edarien arrakastan edo gizartean. Bakitzu, urtetik urtera, alkohol gabe duen edarixek irabazten dagoela merkatuan 6% kuota. Habito. Eta hau, dirutan, holan, zuzenduta, izango zen, 13.000 milioi euro sortzen ditun industria bat. Ostra, bada, Bada, ez da diru gutxi. Gainera, Juan Sanurtian engauen berba Tom Holland aktoreai buruz, bera gaztetxua da, ez dakit 26 urte ditun, igual ja hasi da, baina, bueno, gaztia da. Eta berak onartu zauen, elkarrizketetan eta onartzen dau, berak alkola ez da beraten bape. Eta normalian esaten da, zeta belaunaldiak, badaukala, gorputzarekiko eta osasun mentalarekiko, kontzientzia haundixaua, eta gutxi hau eraten dela, gaur egungo gazterixan, gure gazterixan baino. Zagizuk hori seme alabetan edo igerri oso, nausixetan. Nik lehenguzinan ez, nik 18 urteko lehenguzina badaukat. Bai. Ez dakit gutxi hau eraten dauen berak edo nik bera dinan, baina ez dut aldaketa askorik ikusten. Nik, ala banoizian baina atatzen dala badakit, eta atatzen zerbait hartzen dola esaten dit, baina, dakit. Neurriak eta ez dakizkit, gure garaian gutxiago gehiago hortan enuke jakingo esaten. Baina egisa da, eta Euskal Herri mailan badala, solako lurralde bat, alkohol gabedun, adibidez garagardoa pila bat eraten dela. Nik turistentzako pintxuak eta olanturrak itxen itxunian, jendeai pila bat arrizten zotzan, horren kainerua egotia. Kanpotarrak bereien herrialdetan. Baina oin ez dute nahi... Hor, Alemanian zujun izan zera, apelestrudenera. Bai, Oktoberfestera. Antzekoa da, zerbait horra. Eta Oktoberfest da, garagardo jaialdi oso ospetsu bat, eta nahi dagoen edizio bat alkohol bari. Hori da, ez? Baina nik esateko gehiago, estatu batuetatik eta etotenan jendiak, barritu itxotza hori kaineruak eta alkohol barik egotia, ze normalian, eurak botellinean da, baina ez dauka, inbeste, ez dakit, gizartiai eskako hainbeste gustaten kainero bat egoteko. Hau da, jendeak hartze itxula, ez dakit, gutxitan. Baina egisa da, gaur egun, urteten zara kuadriakin, pintxopotian poteuan, eta badauz, taldeko 2 edo 3, esaten dara, nik alkohol barik. Ontxe, ni adinean, justo, lagun asko aur duen, titixa emoten, umetan da, umiak azten, eta olakotan bebai, garagarduak alkohol barik, nire kuadrian ez ditxut, hainbeste atara ronda baten, oin bezala. Beraz, horre bebai, merkatua irabazten dago. Esnea mateko garagardua oso ona da. Nire bikote, nire bi bikote izan dira, eta biekin umeak, eta hor, behin baina horietan, biei izan diete, hori jendelduak, emakumezkoak, gero esnea gehiago mateko, garagardoak era, ni pila bat eraten nituen dezta gizar. Baina gaur egun garagardoa, alkoholik gabekoa da, eta berdina ematen dizu. Berdina emoten botzu, esan botzen nire lagunei bebai. Ze mototzu, esne gehiago? Esne gehiago ematen da. Ona omen, nik esan dizut benetan, erositako presioan saltze dizut, Patri? Eubako emakume nausixe... Ez, eubakoak ez, Gipuzkoarrak eta Bizkaitarrak. Bai? Biek. Eubakoak ez.
arabarrak, naparrak eta iparraldekoak bilatu ditugu, igual teoria kontrastatzeko, baina... Ez, baina, eta jende, bati baino gehiago eta jende helduari, Bueno, ogia, bertara, pixka bat erregozi, tomate saltza, honek emango dio kolorea, tomate saltza, ero tomate batzuk, baina, bueno, beti tomate saltza bota izan dio. Bai. Hemen, pixka bat erregoziko dugu, eta arrain sopa, arrain sopa bai ala bai, pikantia joan dira, putxo bat. Bai, zuk esatu, zure txian bai ero bai. Netxean bai, pixka bat. Puntatxo balden pipermina putxo bat gehitxu ezula hori, ez? Ja, pura pikantia egon bida. Puntatxo, ordo, oraindik kontrolauta dokat. Baina hori pixanak akaltzen gungu. Bai, gero ja, saiaua, ingokatu. Asmoa da, gero, urarekin berez horrek gainera igo behar dugu, flotatzen ibili beharko zan. Zehingo duen, ez dakit. Orain, barrura, otarrainskak eta lehen erabilitu den buruak. Buruak eta azalak. Ez aiozu Jo Mikeleri kontu zibiltzeko. Jo Mikel gure gainean dauen kamara. Jo Mikel kontu zibili. Orain patxarra bota behar diot. Flanbeatu ez tozu ingo baina. Flanbeatu baina ez tozu ingo. Ba, aizatik ez. Oske? Hori, barda. Ez dela aertelista gaude, Patri. Espektakulo zu pixkate... Pixkat. Ez dizuelan gehiak... Jo? Bueno. Kontrolatu ze. Ez dakit Jon Mikelen bekainak eta betila zelan dauzen, guria behintzat? Guriak ondo. Momentuz ondo. Bueno, hemen. Flanbeatu. Oin bai dagoela, txerri doetan egoten dan usaian, ere hiletxuak eta hemen erre direnean, usai berezi hori, txerri erretzen daneanan, horren usai etorri zaigu momentu batean, orain, ardo txuriarekin guztiko du, pixkat lurrutzen utziko du, eta orain bai, salde iragazteko, hemen bai, irestontzi fina erabiliko dugu, eta gero birrindu eta txinotik, ordan, lehenko, ardo txuria. Apar honek eta geratuko die... Aparrak eta kendu ditut, lan okerrenak eta kendu izkio lehen, horre atziko lapikoa hartan, burdultzariak inorri bini nahi zarantzan, eta hemen, askarrik era, eta holan teknika ona izaten da, lapiko bat hartu, hau da, oso teknika, bosteun lagunei da jaten da ematen dietenak, burduntzali erabili beharrean, etxean olako bat beti daukazu. Olako lapiko potxolua da txikitsua baldin baukatzen, tamaina horretak justu ez daukat. Bitu, baina antzeko, hartu eta horrela, tita egiten da. Bitu. Hartu eta listo. Venga. Eta baina utziko duguna da, ordu erdiz, hemen irakiten da bien bitartean ointxe jogunez, lasai zei kontu kontari, zeni bien bitartean jogunez, ingo dut, azkenean ataletan, zapoa laukitxotan moztuko dut, otarrenskak ere bi iruzatitan moztuko ditut, gero, hauan sartu alizateko, eta txirlak hemen gatzetan dauzkat lur, izan dezaketen are apurra botatzen joateko beraiek. Orduan, horiek horrutziko ditut, eta gero ikusiko dut, saltza berdian irikiko ditut, behin pasatakoan salda, bertan sartuko ditut. Ikusiko dut. Erabakiko, eta erabakixak momentuz hartu die, Mexikon. Zen inguru? Zen hartu duten ari. Zen hartu duzun, Mexikoko lehen emakume presidentea dan, Claudia Sheinbaumek, debekatu ditu ikastoletan saltzia, litxarrerixak eta izoskixak, patatak eta fast foodeko produktuak. Egisa da, guri Euskal Herretik atentzioa ditzen dozkula, gure ikastoletan olako gauzak, pentsatzen dut, nire gara isa mintzat ezautzen da. Han eskoletan saltzen dituzte? Eskoletan saltze dituzte, olako bendin makinak, olako postutxuak eta, nigo goratzen az, ni almenen ikasten egoten nintzenian, batxirguan, hor, erosteko zauen bakarra, zan jangelan bertan, bokaio tortilla, bokaio pintxua. Ez dakit gaur egun jarraituko den saltzen, baina lehen hori zaukogun bakarrik erosteko. Baina antza Mexikon, omen zan, ez dakit, tipikua edo, olako patata frigituak, txokolatiak, hamburguesak eta holan erostekoa. Eta orduan, berak, debekatu inditu. Eta orduan, gehienez daukie, martxoak 29eraino, horre danak, kentzeko eta horren ordez jarteko zehose osasuntxua. Nik, hor Patri, hor titiraka pasatu, Bai. Galdakako ospitalean emanuen itzaldi bat, eta zan elikadura osasuntxua inguruan, eta nik, esan nien, azteko eta behin, ospitalean bertan, itxarongeletan zer daukau. Ja. Hortik hasita,
Ze gaina daukazu lan, horre bendien makinetan, hau da txampolaketan, tokatzen zaiguna ospitalean egotea, orduak ere eguneik, tokatu izan zaiguneik, osasuntxu jaterik ez dago. Txokolatina freskagarriak. Hori da, ordan esanien, hemen zuen etxetik bertatik hasi behar dugu, garbiketa bat egiten. Eta, holako makinetan ero, ez bakarrik dago gainen holan, osasuntxuen ez da izan. Eta horrekin esaten duzu beste guztia ez dela osasuntxua. Zu jartzen duzu momentuan ja, atal bat osasuntxuena, beste guztia zer da. Bueno, hor lan asko dau iteko, hori argi dau, egisa esan, baina lehenko gunean behitxu, kuadriako batekin, anekin, egon nintzen berbaitzen, da bera irakaslia da. Bueno, irakasleak asko die da komentatzen, ez, beste lagun batekin bebai, nola ontxe, egun pasau izeten edian ikastoletatik, umiak zer amaten dagoen, merixen ditzeko edo jateko. Ez, lehen, zer amaten gaben, ogitartekua, igual holan, modernuena sana, edo bere ama holan modernana sana, igual holako suku freskagarri horrek paketekuak, holan pajitakin da etorten dienak, horrek eta igual gaieta holan paketetxo txiki bat, ez? Vale. Hori da. Gaur egun zer amaten dut. Bestela ogitartekua, patiana, txoixuana, ordazespikoana, eguneretan tokaten jatzuna. Tortilla, solomoa, guretxean tortilla, solomoa, olakoak izaten dira. Olakoak, eta gaur egun eramaten dagoelako, olako, baina 10 urteko umiek eta, ze honek lehen hezkuntzan ematen dago. Eta eruten dabiela, olako edari energetikoak, txokolatina pia bat, txutxerixak, litxarrerixak, ez dabela, bokadilloa, batean batek eramaten dagoela, baina geixenak diela, hori dala, aitzaki bat, hola, litxarreria jateko. Gure eskolan, horren inguruko eta ikastarok eman genituen, gaina ni tokatu zitzaidan jutea bebai, batera, eta eman genituen aukerak, eta, holakoetan, ez dut esango derrigorra dala, baina aurren aldeko apostua, gurasoi eman zitzaien aukera ezberdina, hori ere, eman inberda ez da esatea, esan berda, eman aukerak, egintzazue, hau, betikoa. Da, alternatiba saltzeko, hori da. Azkenean, debekatu itxen bozu, hau ezin dozu, da hau besta, hola, jendea itxen dut zube hori negatiboki hartzea, edo janari osasuntxua ikustia, ez dakit, zigor bezala. Baina ez da zigor bada, zure bizitzan nola integratu biosuna. Gainera, hau Mexikon, aterasanean lege hau, kristoneko bronkak eta sarriak egon ziren, baina azkenean, kontuan izan bida bai, Mexikon daukiela obesitate arazo larri-larrixa. Orduan, gu bertan izan ginenean, Patri, egia da, gazte guztiak eta, baina jatetxetan, jun jatetxetara jatera, eta dana freskagarriarekin. Denak freskagarriak. Eta zukua dira, baina ziren zuku, handaukaten frutarekin gainera, zukua potekoak, azukre pila botatzen dietena. Eta zigor, gure artean, naiz eta zuku bat izan, frutana, naturala, hori postre bezala baina oitzen digara, ura edatera. Ura. Horrek ezin dago inoiz ura ordezkatu. Ez. Orduan, ura eran da freskagarrian bat, hori, noiz behinka. Era bat ados. Baina ez egunerokotasunean. Vitale, itxautia besterik ez daukau. Aber, zezaten dian honek. Oraindik ez daudela, bale. Honi esan dakoa, ordu erdi utziko dio hemen irakiten, gero birrindu ingo dugu, iragazingo dugu, beste lapiko batera, eta gero izango zen, gatza eta botako dugu gure sapoari, gure otarrenskei, eta bertan, utziko ditu irakiten, eta egosten momentu batien da. Arrintzopa esan dezagun zaiena inda dago. Txoetea, da falta da. Bota, beldur gabe. Ale, lehen aztu zait, saldan zeuden itxaskabran da, kabrarrokan da, haragi guztiak eta sapoaren da, horre masaiak eta dena, horrek denak, botaitu sopara, birrindu ditugu, eta hain iragazi txinotik. Ezin dugu jarri legunean zuzendari eta ere zenion argazkia txinoarekin? Hori ondo ongo zan, atatzea egunen bat. Zan argazki bat, gure zuzendari hau holan buruan, eta mingaina holan. Ez que ezagutzen baduzu, grazi xagixo dauka. Bai, egia esan argazkianeko
parregarria dala esan dezakegu, onartu beharra daukagu, adierazi behar dugu. Ondo pasatzen dago. Bai, ondo, egin zen, bai, ondo pasatzen. Bueno, listo, oin, eurra emango diogu, eta irakiten hasten danean, gehituko izkiogu, gure otarraizkak, gure zapoa, gatzarekin onduak, eta gero gatz puntuan, behin txirla bota dizkiogunean jarriko du. Orduan, probatuko du, txirla bota ondoren, eta txirlak irekin ondoren, zebakizue txirlak eta gatza gehitzen dutela, egiten ditugun prestaketei, hori gehitzen diote. Orduan, gatzekin ez dugu pasatu nahi. Eta txirlak espaitxugu bota nahi, olaxe be, ez? Zerbitazia baukau. Txirla gabe? Zela niko zu arrein sopa txirla gabe, Patri? Nik jan izan ditute, Pikantea badao, ez? Azkenean, kontuatu nahi zenerako piperminana, ja berrinduta barruan zauen? Hor dago, pipermina hemen dago. Esan puntatxua, esan puntatzarra, Baina, bueno, behitu zenbat, Patri, behira zenbat arrein sopa tala dugun, Nahi dut esan hemen badao derrazio batzuk, Itxur, zin dauen. Zako sustua. Zer gertatu da? Zegit. Hor dauzko txorieneko hortuetan eta lanian, baina. Bai, zerbe bilatzen, ez da, erratoien batero, zezuri erratoiak ez ezkizu. Ai, mesa ez esan hori, Bikoteak ikusten baitu. Ikusi eta urrinera be, ez dira, arratoitxua dieta, koitxaua. Bueno, zaguak eta arratoiak, nik ikusi izan ditu Bilbon arratoiak, katuak sekuestratu dituztela eta eraman indituztela. Daude areatze inguru hortan, daude arratoi batzuk, Patri? Bueno, katun tamainukoak ero handiagoak. Bueno, porque sobra, nik uste, dexentea, hola. Errezetan baterako. Ez, aurkitzen badaue, hemen txea erratoi bat, ingo zehose. Bueno, honek oin, 3-4 minutuko, 4 minutu izango dira. Eta bost badira, ez dio kalterikingo. Irekin aldi bat, hemen dauzkauna arraiak, ondo kozinatzeko, eta esan dagoa, hau berez, biharko gorputza hartu duenean gaur ostu askar, hori izaten da gauza bat, arrain sopak eta zenbati, gero hartu, utzi kalian, eta gero burbuiak inola, blo. Artzitzen. Bai. Orduan, oskailuan sartu behar dugu, lehen, utzi pixkat ostutzen eta oskailura. Honi oskailuan sartzearen ezaio ezer gertatzuko, oskailuak bai lan gehiago egin beharko du, baina honi ondo egiten diona da azkar ostutzea, eta horretarako oskailua da tokiriko berena, bestela, izotzetan olako zerbait, baina oskailura sartu. Orduan, zebatzuet, bai, baina ez da izorratzen sopa oskailuan? Ez, oskailua izorratuko dugu, sopa beharren, baina utzi pixkat epeltzen kanpoan da oskailura lehen. Guk, 4 minutu utziko izkeu irakiten, eta hoitxe gatoz, dastatzena. Bueno, hori gai garrantzitsua, gaina zuzendari jauna galdetu dit. Irakin da gero, aparra, desente botatzen du, aparra komeni da kentzea, kanpora, baina, bueno, bestelakoan probatu dugu, gatz puntuan ondo, eta hau gai dela, gutizi bat. Koi maiako, batzuk arrautza gozia botatzen diote hemen. Nik arrautza gozia inoiz. Ez, hori da, merkealdera botata. Eta loditzekoan, ni dauzkal lagunak asko, arroz saleak direla. Bai, ni bai. Arroz erabiltzen dutenak, irina ero sopakoa. Baina holan, koiaratxoa bakarrik, arroza. Gutxi. Bueno, holaxe. Momentu batean, ez hain momentu eskarra zuentzako, telebistako magiarekin, hemen dugu zuek gure arrain sopa. Patricia Vitali, Zigor. A ber, zer irutzen zaizun. Pikantea ez da, behitu? Probatu banean, gaz puntua eta hori abezen modu zeukan, ez zait iruditu pikantea zehonik. Bero bai, baina? Beroa oso. Baina, hau, gure txian gabonetan, falta ezin dan, errezeta da. Platerra dai, oso goxuan. Bai, gustatzen zatu? Bai, ia zuriontxe, nik engo itxudan muskuiek tomatekin, gustatan atzun. Seguro, ez? Mojojoiak. Bai, muskuiuak tomatiakin, betiko errezetak itxeitxugun astazken honetan, errezeta tradizionalak, eta hola xeingo ditut.
tipula eta berakatzak gorritxu, gero tomatia gehitxu eta murrizten utzi, pipermin batekin batera. Bitartean kasolatxo baten ardo zurixakin muskuioak zabaldu arte, eta oskolan erdixak kendu. Tomate saltza iragazitako muskuien urapur batekin nasi, eta birrindu, eta muskuioak saltzakin eta perrixeankin zerbitzatu. Bez, ni akorda dukonaz pipermina kentzen, ze dana ez dut jarriko, Baina, bueno, ala ere, eta behitu, zuzendari jaunak dastatu du, eta zuzendari jauna ez da oso pikante zalea, eta ez du, ez da Eixa, ez da kexatu. Hori bai, zuzendari jaunak erakutsi dugu, edo azaldu dugu, zegatik deitzen zaion sopakoari pistola ogia. Ze, gozea hiltzeko balio zuen. Bai, makabrua, Bueno, baina badauka zentzu. Baina, eta nik inoiz izitzea notuko, ez? Betzatzen nuen agian garai batean, forma emango zitela ez dakit, bai. Baina, bueno, esan nolan ez da puritxa. Borobia bitartean pentsatzen, lehen izango esan, ez dakit, holan, L formakoa edo. Ez, bada, gozea hiltzeko balio du, eta esne sopak egiteko baita ere. Gure etxean esne sopak egitezen bezperako ogiakin, baina sopakoarekin esne sopak egitea, badao, esne sopak, gure etxean bitzari, kafesnearekin ero gozaltzeko egiten zienak. Eta hori nik askotan gozaldu, pila bat. Nik hori bai, baina ogitxakin biharrean bizkotxuekin izaten bada? Ja ez di esne sopak, orduen izango zien. Esne sopak bai, ogi sopak ez die, baina esne sopak bai. Bai, gaietakin ere, Maria gaietakin ere osundu beratzen zien. Hobeto gainera, pero ez berdin. Horre gaina, horra postu bat ingen duen egun baten, litro bete esnetan, deseginda ezetzjan, litro bete esnetan, kaja bat honen Marianak, 4 zilindro ekartzen zirenak, 4 zilindro olakoak desegin genituen litro bat esnetan, hau da, koiara saltzen zen duen dolan zutik eratzen zen. Eta zema denboratan? Janin barzan hori, gelditu gabe, hartu eta pum, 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 zarek esate zegoen. Gutxinaka basoez? Baina gutxinaka zan, gero euskalatzera jomar ginen. Ezin zan egon egun guztia, ez. Janin barzan, gozaltzen ginen bitarte. Eskaniko lakoa jateitu pilat, etxean, inoiz bota izan dizkiot hiru, ez da izan, ez. 4 botako izkiot, ez. Jan zituen, baina urrengo tripako mina, geratu zan hor, eta eskalatu, mundiala izango zan, eta geratu zan, plo, ez da, empatxua, gero botak ebil zan, eta zion ondoin. Hemen txea, tipula dauko apurtxo bat, eta berakatza, 3 holan zatitxo ustaitxo jarriotzat piperminena, eta hemen txea, tomate berrindua. Tomate berrindua, petxingo duguna, oiuka hasi da. Berua omen dauka. Berua horako, baina, ontxe jetxiko, eta hemen, utziko, apurtxo bat murrizten. Gero bai, hori muskuien ura eta gehitxuko zau. Egosketatik atara lortutakoa. Hori da. Bikain. Beraz, ointxe ingotena da, beti suak aldatu. Solan hemen holan kosietzen ibileik, Hori da. Eta, hau, jarrikot, zu ertainean. Eta bitartean, zabalduko ditut muskuiuak. Ardo pixkatekin? Ardo pixkatekin, hori da. Hor, barazkia botal ditugu, ur pixka bat, kontua da, lurrunetan iriki behar ditugula gure muskuio horiek, eta horretako likido pixka behar da. Bai, nik ez dut, nio ere nio zain jelea ez, baina kipula, porrua, erolan porruanen atal berdero bota izan diot, perresi adar batzuk ero izaten baditu behar bota izan diot, eta hori izan dagoa, gero hemen da, hori, lurrunetan irikitzea, bere hor lortutakoa, eta irikitzen ez dienak, bakizue. Bota inbidia. Bota, horrek hilda daudenan seinale, baina hor daudela, eta gero garbitzekoa nik hemen esatu dela. Nola jan behar baitu, gero muskuiuak hartu, eta oskolak ez baitu erabili behar zertarako. Ez da erotzen ibili behar eta garbitzen muskuiuak. Baina gero, gaurko moduan, lehen sasoi batean muskuiuak horrela tomatearekin, beti izten zen erdia, ez? Bere, nola da? Oskolaen erdia, hori da. Eta orduan garbitu emar ditugu, eta ahi esan egun muskuioak garbitz saltzen dituzte. Nahiko garbi, baina batzuk etortzen die, nik behitxu honek, nahiko garbi dauz, baina batzuk etortzen die olako, kontxita txiki pila batekin. Baina txikia, baina nik egusi izan ditut, olako lanterna hundiak itxatzi eta horra. Ez dakit, eta horrek, ariak kendu, eta orduan bai. Batzuk kostaten dira, niri batzuko lan etorri jat, hori, lanperna ahundixekin eta olako horrek estropajo,
Horre, grisak eta izaten dira, ta, emon eta... Alambriakin, honena da horre alambre. Bai, alambre horrekin, baina alata ez labanakin. Horrek handiak labanakin kendu behar die, eta behin labanakin kenduta gero bai alambriakin. Baina labanakin be batzutan, ostras, bilurra moten dago. Hombre, hor, mesedez. Gauza bat, gomendio bat, zenik horlako ekusi jo. Txoko bat ere juten bagara. Bai. Eta ziber bagara lanperna garbitzen, labana daude biera batakoa. Olakoa ez zibili inoiz muskuioak eta oskolo horrek eta garbitzeko. Hau da, hau zorrotza behar du. Atzamarra, erungozu. Erabili olako bat, ez atzamarragatik, labana apurtuko didezu. Hau da, hartu eta labanean hor, kras. Ni labana ez jata inbeste importan, nire osasun fizikoa gehiago importan. Baina, nahi dut esan, honekin moztuko zela atzamarra, zeratik gaizki atzamarra, erabiltzen nahi begisa, askok sartzen dago hori, ikuste dituzu olako gauza batzuk itxen, Bueno, baina gehien labana apurtuko duzu, eta ez dauka zentzurik, erabilizazu olako bat, kamutsa dana, eta labana ez duzu txikituko, eta honekin garbitu. Hauek ez, olako gauzetarako ez, hau da, gauzak mozteko. Eta ni olako, labanan kontua, ez direlako merkea batez ere. Labanak, bai, batzuk 2 euro balio dizudula olako batek. Baina laban on batek, txikia izan da ere, 80 eurotik gora ere balio dizaldu. Eta olakoetan, kamustu eta usteak mina handia ematen du. Niri behintzat. Bueno, hemen utziko hau, minutu bat edo, bi dana zabaldu daixen. Bai, lurrunetan ikusten dugunean, horretako tapa hauek kristalezkoak oso hori da, bai, isa esan baitzen. Eta orduan, bueltan etorriko gara, danak zabali ditugula. Bakoitzai, oskolan erditxa kentzen etorriko gara, eta likidua ataraten dana, ona gotaten, iragazten. Horretzako, irastontzi xauko. Bikain. Batek ingo zaren bezala? Eta mingaina. Muskuioen likidoa iragazi dugu, tomate saltzan, hemen txaukagula ontxe birrintzeko prest, gero muskuio egiten dut zau oskola, eta hemen sartagin hor, galderak esan... Piperminak endu dituzu, bai, zuadia ontsa dela. Eta probatu eta pikantia dago, Bai, eta dut ulertzen lau bakarri bota dizkiozu, lau atal. Hiru. Muskuioa badaukate puntu bat olan pikantea berdana, eta bitu, muskuioak, bajana ditugu tomatearekin, lurrunetan egozita, paella batean, tigreak, eta tigreak niri, piperminik gabe, tigre jate ituzunean, pikante puntu bat atzetik espero duzu. Eta hauek tomatean dituz, begia da umeak ero etxean baldin baitugu, eta pikante ez bazaile gustatzen, kontu pixkat ibili behar dugula. Baina bestela pixkanaka naiz, nire teoria da, umei eta bebai pikantea sartzen joan bargala, beste zapore bada, gozoa erre sartzen diegu pikantea ere, neurrian noski, sartu bat zai, Bai, eta hau, nuna atarako, gontxe emangotza hau... Kasolatxo baten? Irekin alditxo bat, bai, kasolatxo baten, eta hau, holan joango gara ataraten, perresi apurtxo bat. Hemen txemoztukot. Hemen onduk uste zu? Egia da kolore berdinekoa dala dana, baina bada holan zerbait holan, ez? Ondo geratzen da. Eta lehen patek eta nik esan digu mojojoiak, eta Bizkaian, niretzako hau beti izan da, mojojoiak tomatiegaz. Bakarri Bizkaian, arrasaten adibidez, Bizkaiera zitzen dugu, baina muskuioa di, bai? Bai, mink mojojoiak ikasi nagoen, algortara joan nintzenean bizitzera. Gurien beti izen di mojojoiak, arroza mojojoiegaz gure txien askota jateza. Hau da, arroz zuria, muskuioekin, eta gaina gure aitea esateza, eta hemen araua da, gaina, goiara moduan oskola erabile gara da, gani biltzen ginen. Oskolaken jaten. Da, nire amagin arrabak txirla beratzen da. Arroza, mojojoiekin eta txirlakin. Gure etxean eropat, ero bestea. Baina bien ez dut ez ditu jan inoiz. Ez ditu prestatu inoiz. Bentan gomendagarri xan. Bai, oso goxua. Igual ingot, txorien lorako betiko errezetetan. Bitxo. Gordetzen dut. Claro, amagin arrebaren errezeta. Eskatu duzu errezeta. Eskatu gota. Nola iten dabe. Beti izatu ez da gainera berdina. Baina simple-simplia da. Baina mostazo. Claro. Izango du zerbait, Patri. Nahi sekretua mantendu, zera Denisen errezetak gustokoena. Karo, eta zuk ikasten bauzu berari iztio kasu ikingo, ez? Karo, banekin nik zerbait izan bazan bera. Orduan, hori, nik uste dut ez tozela emotia nahi. Honei, horen apurtxoa gainetik, eta gainontzekua, sartagin handi xai. Oso, no.
Oia, gero, ustot ez dala geratuko, ez? Taper moduan eramateko nik ustot hemen jendeak pikote horako. Bakizu pipa bezala jaten omen dira. Bai, askar. Hemen txe gure muskuiluak tomatearekin. Eskuarekin, ez zure itxa biteri. bezala, Ai. hau koiai esango basan bezala. Betxu, baina pikantia ez da harrapatzen. Saltzia bakarrik bai, baina nazten dozunean, ez da? Ez. Puntu txiki bat dauka, baina oso ona. Txiki-txikitsuak. Ze ona. Txetxinin banizun. Segi. Bueno, honekin bukatu dugu. Gaurko eguna, bihar osteguna, txorien hemen izango gara. Beti bezala. Bihar zetakin, eta Hori da. zuek arratzaldeuna pasa. Eta etorri gurekin bixar, mesedez, hemen egongo gara, zuen zain. Musu bat, agur!